Ibilbideak 23 kilometroko luzera dauka eta eroso egitekoa da. Beñolako errege bideari jarraituta erabarritu da. Lekeitio eta Mendexa Durangogaz lotzen zituan GR 18tik. Ardoaren eta Arrainaren ibilbide zaharra. Ibilbide hau bide guztien bateragunea da. Ekialdetik mendebalderako Doneiakue bidea hemendixe joian Goierdiaroan, eta hegoaldetik iparralderako bidea ere bai. Kultur hartu emonen erlijino zabalkundearen, komertzioaren eta Beherdiaroan biztutako modernidadearen ardaz dugu. Naturgiro oparoan zehar doa bidea, beti behi bai ertzetik. Hemengo basoetan, insignis pinua eta eukaliptoa nagusitu dira, baina ondino be badira artadiak, aresduiak, gaztainadiak zein urrestiak. Auresti pasauta ibaian bera, ia bertan daukagu Gizaburuaga. Hau, arrizko eta urezko herria dala esan geinke. Herrigunez zehatzik ez daukan arren, baserriak anorremen sakabanatuta ageriakuz eta beste hainbat herritan lez Santa Catalina parrokiaren elizondoa dugu herriko bihotza. Gure ibilbideko munarririk ikusgarrienetako bat hementxe daukagu. Bengoleako burdinola eta errota. Bere sasoian Bizkaiko burdinolarik importanteena, eta 18. mende amaieran Europako hornitzailerik handiena burdinazko langaietan. Bengoleak Euskal Herriko mehatzaritzaren sorburuetara garoaz. Hemengo mehaztegietan aberastasun handiko mea ataraten zalako, eta horrek urtenbide komertziali karagarria emoneutzan. Berrizko Villarreal Pedro Bernardo Euskaldunak, jakituria handiz eta ekin handiagoz, aurrerakada izugarria emoneutzan mehatzaritzari Bengolean. Pedro Bernardo, jakintzu eta barritzaile zutzua zan, eta ilustrazio aurreko sasoietan, Los Novatores eritxan talde barrizaleko kidea zan. Orduko aurrerapen guztien jakinean egoan beraz, eta zuhurtasun handiz isuri eban bere jakituria eta prestaketa inguruko beharretara. Horren lekuko, berak itxitako ondarea ikustea baino ez dago. Pedro Bernardo, Arrasaten jaio zan, eta 1669tik 1740 bitartean bizi izan zan. 1680an, Carlos Bigarrenak Santiago ordenako zaldun izentau eban. 18. mendeko lehenengo hamarkadetan, Jaun Gorena zanezkero, Lea Ibarreko elizateetako erregidore izan zan. Bere agintaldietan, ardura bizia jarri eban basogintza aberasten, ingurumena zaintzen eta azpiegiturak garatzen. 3 ekinbide nagusi eukasan eguneroko bizitzan, lurra, burdinola eta salerosketa, batez be lehenengo biak. Buru belarri murgildu zan 3 eginkizunotan, baina hori nahikoa ez eta beste hainbat esparru belandu zituan, bere izaera polifazetikoa erakutzirik. Hordira dinogunaren lekuko, Euskal Herrian hainbat lekutan egindako kontrahorma presak, egitasmo arkitektoniko batzuk, hainbat itxasontzi, edota berak idatzitako liburu jakingarri hau. Máquinas hidráulicas de molinos y herrerías y Gobierno de los árboles y montes de Bizkaia. Bizitzako azken aldian idatzi eban bere ardurabide nagusien erakusgarri. Batez be eta beste edozeren gainetik, gizon pragmatikoa izan zan. Transformazio prozesuetan metodo empirikoak erabilten zituan, eta horrek aurrerapen teknologiko handiak ekarriko ebazan. 1684an eskondu zan Bengoleako Mariana Rosa Lekeitiarragaz. Emaztearen etxekoak burdingintzan ibili handikoak ziren, eta Gizaburuaga neukezan burdinolak. Laster ezarriko zituan Pedro Bernardoko bekuntzan nabarmenak Gizaburuagako burdinolan. Ondino be agerian dago zarek egindako barrikuntzen ondarrak zail eta alor desbardinetan. Ikastokietan denboraldi osorako behar zan egurrikatz guztia pilatzen zan. Gaur egun, gure belarrietan ez teukie oihartzunik olako berbok, auspoak, gabiak, txaramelak, ingudeak eta bar, baina orduan eguneroko ogia ziren. Pedro Bernardo ezkondu zanean, Bengoleako burdinolan indietarako baino ezan ia beharrik egiten. Donostiara eta Pasaiara totxo asaltzen zan,
baina egin, batezbe, untzak, burdinare hortzak, mailukak eta abar egiten ziran, Ameriketako eskabideari erantzuteko. Pedro Bernardo ametxikan diena bidiratu gura izan eban, bere burdinola soila, errege burdinola bihurtzea, eta eskaintza hau egin eutzan koroari, Bengoleako burdinolan, errege armadarako kainoiak egitea. Eta holan, 1705 Felipe bosgarrena erregeagaz berbatutakoaren arabera, 6-8 urtean, 6.000 kintal guda hornigai egin beharko zituan urtero. Hainbaten, Flandriako pika edo astamakila ospetsua, Velázquezen lantzen kuadro handian ageritana, Bengolean landutakoa izango da, armadan oinezkoek erabiltzen ebezan da, olako astamakila zorrotzak. Horrei kirtenak egiteko leizarra erabilten zan. Leizar landareak zarratu landatzen ziren, argibila zuzen eta luzea zieitezan. Burdinolaren ondoan bada landaketa horren antza daukan leizardi bat. Pedro Bernardok jasotako ondarean, basoak eta burdinolak izan ziren bizitzan gehien zaindu eta aberastu zituan arloak. Ekonomia goraldian egoan, baina gizarteak une gatsak bizi zituan. Nazioartean gerrak ziren nagusi eta herrian etzan falta matxinadarik eta iraultzarik. Ez egoan beraz bakealdirik ez barealdirik. Pedro Bernardori jagokonez, gainberaldi batzuk gora bera, gauzak nahikoa ondo joan jakozan, labur esan da. Baina alandabe denboraren joanean eta batezbe bere ondorengoen sasoian, hipoteka maileguak eskatu behar izan zituan burdinolei eta negozioi eusteko. Bere bederatzi seme alabetarik bigarrenak, Berrizko Villarreal eta Bengolea Pedro Jose Eritxanak, armakarrera hartu eban. Barrenetxea eta Castaños Maria Bizentagaz eskonduzan, ahal orde bidez, eta alaba bat eukieben, Maria Josefa Francisca Pabla Bizenta. Honek, beste hartzeko batzuen artean, ordaindu beharreko eskritura bat jaso eban. 1824an lekeition Juan Antonio Uribarriren notaritzan sinatua Florentzio Arizmendiren alde. Horren bidez, Florentzi hori behioizko 100.000 erreal ordaindu behar eutzasan. Zor hori abaletako, hainbat jabetasun hipotekatu behar izan zituan, esaterako, Aulestiko Elizateko Morelaga auzoan eukazan mendiko etxeko etxebiak, Amaroton eukan amiak etxea eta Gizaburuagako Errotabarri etxea. Holandator Bizkaiko Foru Agiritegian. Argi erakusten ditu horrek sasoiaretako ekonomiaren goraberak eta oinordekotza sendoko etxeen gainbera. Euskal nobleziaren ezaugarririk argienetakoa torretxea da, eta Bengoleatarrepe badaukie euren torre etxea. Bengola torre, ibaiaren bestaldean dago, etxaurrea iparraldera begira dauala, industria aldera. Ormaren erdialdean, zeharretara, 3 leio arte daukaz. Erdiko leio buruan, Bengoleatarren arlanduzko eskutua dago. Teilatu egalpea, utxarteka eginda dago, eta etxalboetan be, almena itxurako bitarteak daukaz, eraikuntzari torre itxura emonik. Torrearen atzeko aldea be, 3 leioren ardatzean eratuta dago. Gaur dugun jauregi barrokoa izan aurretik, badakigu bandokideen torrea be izan zala 16. mendean, eta baleiteke 1721 baterako barriztatze lan guztiak eginda egotea.